Herrietako gaztetxuek espaloian dantzain ostian, ona frontoira etorri dira, txokolate janain, eta ostian, diskopestan, dantza gehiago egiteko asmoakin. Zertaz oiasi jantzita? Goiaz, bera doia Madurona, bera doia Trumpena, eta nino ja guardaespaldas. Espoloian ontxarte zertan ibizarei? Dantzatzen. Zerako dantzakin jozue? Konkista dantza edo guete zela. Oin, txokolate hartuta injarrakin berriro dantza gehiago bitera hemen. Bai, saiatu ingoa. Ekaren beste aldean Zertaz oiasi jantzita? Ni Indiana Jones. Zazzikartia. Eta bueno, espoloian ontxarte zertan ibilizarei? Dantzan. Zer dantzain jozue? Zetak entzu. On txokolate jana ondo goia? Bai. Eta dieitako ze dantza gehiago enbiozue edo? Bai, pixka bai. Inauteritako gogoz orduan. Bai, gozo. Dantza da agitzu joan Sevillana? Bai, bueno, más o menos. Lehen espoloian, Sevillanak ala beste dantza batzuk inozue. Zu eman. Oin, go eixau dantza iteko jolas iteko da. Bai. Zer ringo zuen? Dantza. Eta zuek zertaz oiasi jantzita? Zenista, ni lehen mozorretu nahi motorista baina oinken nindu. Indiarra. Eta bueno, zertan ibiza joan txarte? Jolaster eta gero atzokizanak eukido zu zetakena eta hartu dantza. Dantza. Eta jandau txokolatia. Guztan de jogo, atzian dantzan baita, zebebe dantza gehiago enbeko zion dion. Bai. Inauterisak gogoz azita? Bai, asko. Urrengo dago ze plan. Jolastu. Zertaz oiasi jantzita? Leoparda. Sevillana. Eta zertan ibiza joan txarte espoloian? Dantza itxen eta dantza bat bi mailak itxen zuten eta holan bakoitza bat. Eta zer modu zinu zu dantza? Ondo, eta honek esaten ondo indoela eta bai. Eta, oin ze, dantza gehiago itxeko gogakin zauzei ondion? Bai. Inauteritako gogotxu? Bai.
Arrasaten gaz, aratuztetako mozorro desfilian, eta gualdisa lagundu esarren, arrasdarrak motibatu daz jaigiruan. Guazen ikustera, zerena jantzien arrasatearrak. Zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu, baina kiretxa jasan ezina da. Bakarrik zaude, bere zuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean. Sere zuloan, ilunpetan ikuste zein omen da zure zauria. Debaibaiko kontserba garago. Eta Debaibaian badaz kalitatezko kontserbak eta? Apurtxo bat garbixauak izango bagara, gu barruan gauzen kontserbako zuoak izango gare. Eta ze batu duzu esariakin? Bagaka pila bat, eta ez dugu ekarri ez, erruberak eta bebai da. Hore segura bezan zikina garela Debago indarrak edo arrasatearrak. Apurtxo bat bai, autokritika apurtxo bat inbio, Apurtxo bat. Guztu sardinan hileta soiezela, hori izta martitzenetan izaten? Bai, baina, bueno, guk aurten zapatuan be bai. Emakumea ibe bizibilia diemuteko, ez dakit. Beti gizonak urteten die. Martitzenean berriro urtengo esarie. Hori eskatu duzko be, bai, hori eskatu duzko, Pirritz, porrot eta marimotxo, zelan barrasatetik gaurkuan? Super ondo, karnabalak atope ospatzen, eta horixe. Ambientia dauelako hemen. Eta nun itxi dituzue puputa lore? Handik gabiz. Igual ez daukia dina jaigirorako eta alden dutxari. Berandua birtengo die igual. Berandutxos, paranda saldiak dira da? Bai. Lakturalena. Lakturale. Ondo, eta zein dozue karro zan beixa? Bai, geixa. Ikusi, zeu zabitzera eskaintzen, ze zabitzea eskaintzen? Ez nia. Errabinetik urten berri. Ten berri? Eta gozua dau? Ba, oso guzua. Eta pro, horrik usto, ate magikoa horrek nora eruten dau. Bana edo zula kura, berez? Hauntxe bertan, zabaldu eskero nora fango ginen. Irabaztera, goia, zontxe. Hori da elmuga politxa. Eta, ikusto poltsikoa bebai, poltsikoa ze daukotzu danetik, ez? Haure, instrumentu danak. Eta bat, zehoz eskatzen botu dataratzeko instrumenturen bat, sorpresa, tanaranan. Ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, utzaren aberrian, laino beltzen erdian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, berde zuri gorria, utzaren aberrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, herrian deserrian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, baina latu Guk arrasetako zuhiltzailea gara, egon gare txandatxo bat eitzen horre egoaldetik, ura dirila eta bukatu utzat eman dugu lana eta etorri gare arrasetera lan berdin egitera. Ondo, baina, zuhiltzaileen laguntza beti bierda, baina gaur sua ez tozu jometako gaur. Zua gutxi, gaur dana ura kontu eda mangera, eta estintore eta alako bombak eta alako gauzak. Bueno, ba ez badabe kuadrilla hon bat etorri zarie. Bueno, dana bier, lako lanetak urgentzia zeten direta, dana zeten da gutxi. Bueno, Santa Mañako jaixa, zelan baratu iztietan gaurkoan hemen? Hori da, bueno, 2008an hartu ginen komisio moruan jaixak antolatzeko aukera, eta bueno, hortan, aurten gure mozorroa apurtxo bat izan da omenaldi txiki bat, jaixeta Santa Mañako jaixetarako. Ikuste gaitzuek danok ontzan mozuakin eta holan, hori da maskotiagatik. Hori da, gure auzoko maskotia ontza da, ontza rokerua, punkixa pixkat, eta horregaitzi jantziga danok berdin. Bai, aurte goiez Karlistak eta ninaz Carlos Zazpigarren erregea. Ze zabiltza alde bentze mondraui, ba? Arrasaten, hori, haden irabazten dugu da herriaren alde. Herri segurekin batera, ospatzera gero. Haukean katxarto, da buletakin, emuzai tiro bare bat, da bueno. Bai, hori ikusi hot, zaurituta ze paso gatzu? Gerran ondorixoak azkenien.
Gerrie gogorra da, ez? Bai, oso gogorra, oso gogorra. Eta gaur desfilerako muletetan igual apur bat inkomodo, Txarra da, bai. Muletekin kanpora urteteko oso txarra da eguna. Bueno, eskerak ondo da zenak zaindu itxodutzuen aterkinak. Bai. Bueno, ikustot hemen La Kontxako barandilla eta zeren azoize gaurkuen. Eitzen da Kontxako barandilan hori balet klasikoko esplosio horretaz goiez. Eta endogu bueltak eta endogu baletak eta koro endogu karetizien. Hemen desfilan eta ikusi zaitzuet dantzan, animauta zabiltzea gaurkuen. Hombre, bardin da eurize itzi edo zoitziek guamen gauz animeta urtero. Zela doi aratuzteak eta desfila zelan joan da? Zeran? Aratuzteak eta desfilia zelan joan da? Oso ondo, bueno, ukidugu aziente bat, gure bailarin bat jauzien da eta min hartun deu, baina ondo dago, ja ondo dago. Taki Donostiako barandillak olako urisak aguantetan ditzun asko edo hane gualdi hori eitzen da. Guk handik hartun dugu, zati bat falta da Donostin eta hemen dago, así que ez dugu bueltatuko, hemen arrasaten gatuko da. Hemen ikusten dugu Luke Skywalker eta Darth Vader batera, zelan izenlike hori? Entero ginen jaixa ziela Mondragoen, aparteko karnabala diela eta aita semea tabernak daude. Ona etorri gare. Eta ondo pasetan zabitzi? Sekulako jaixa da hau, oso ondo, eta guk txikitan harreman hona uki gaben. Gero ja nausitan, ez da inona. Trabatu izien, baina arraseteko aratuztera eta dana konpondu duzue. Bai horixe, primerako da. Eman horri, gabe la letxe, haupa lasazti, gaurko ema irabazikoek. Antzuolangaz eta urterolez hartza ezitzailea eta tximinoa etorri dira hemen dantzarien bueltan ibiltzeko. Ikusiko zela bizi zen dauen antzuolarrek tradizioz betetako jai hau. Antzuolan karnabalak potente daz, eh? Bai, beti. Beste herrixetan baino beto? Bai. Zeba? Ezagitz, originalagoa ba. Bai? Claro. Mozorro hau originala da, ikusi duzue besteren bat behola? Beste bat ikusi dago. Bai. Zeinak urrero jakon ideia? Bueno, talde guztiai. Eta danak adoz, lehenengokoen etzan ez da baidaik egon? Bueno, pixka bota huen beharra euki dinoan, baina bai. Disfrute ezberdinak irten zian eta azkenian minioz irabazi zeban. Hori da. Itz egin zeikien minionak moden, itzeikian antzerki txiki bat. Nena. Mañuel alpargatas, la estampa bien a la vista de la Virgen de Mosquila. Hemen Antzuolan lehen gizaki batzuk topoitxu hau, esaten da bienez zuan bila David. Zuik topo dozue? Bai. Bueno, hemen gabiz, zuaren bila gabiz. Oiugan lozu bilegu, Eta gu pizka bat eta gu, Kuadrilla hundixe gerturatu zen. Juntutakoak. Arrasatekoa, lorea. Arrasateko izen da, Antzuolako edo arrasateko inauterixe dio biek? Antzuolakoak. Zeratik esango zauke? Antzuolako galako. Las 40 ya están dadas. Zu dantzan ikusi zaut, kontau, zelan bizi izen dozu hor dantzaitxie, ze dantza izen die, zeintzukin? Bueno, goza bat izen da ez. Antzola moduko herri baten hainbeste dantzari ikustia, olako herri txiki baten goza da. Da urtean egun bakarra dantza taldeko jendean juntatzen gara eta benia egualdixatik plazan ezin izen gara juntau, baina patixua hola ikustea goza da. Entxego asko egon dia aurretik, gaur hainondo urteteko? Bueno, karnabaletako ez du hainbeste ensaiatzen, gehiago gustatzen gaku, hola, momentaneua, direktua gustatzen gaku. Ondo urten dala eta be. Ondo. Gustora, oso gustora. Entre achunes y culebra. Neskak, zein da zuen mozorrue, kontau? Disfrazau geha talde guztixa del Señor de los Anillos eta bakoitza goia pertsonaje batena. Eta zein okurrero jakon ideia? Uztot pixkat danoi, gustatzen jau, danoi olako gauzak eta... Galdetu bitzuet, erosue da mozorroe gauza askokin ikuste zauet, erosue jazteko? Bueno, pixka danetik. Hor bai ez da. Dantzan inozue edo asmoik men dantzaitxeko? Ez gaur dantza ez, ja aurte askotan idu dantza eta oin txiki xeitu katzo jaue dantzaitxia. Eta ze moz David? Ondo ikuste jau, baina guko betu itzen ginoan. Bai? Bai. Eta gaurko bestela, ze asmo edo?
ez dakit, goizian zerbait hartu lagunekin, bazkaldu, eta gero bergarara eta festa. Bergarara, Antzuola o Bergara, zeinetan dau juerga ba? Bixok. Goizian Antzuola eta gero gabian Bergara. Después de hacer las hierbas y quemar espuenda, entre anchones y culebras. Ze hiru gauza esango zauke diela Antzuolako inauterixen bere izgarrixek. Diela partizipatibu bat, jendeak parte hartzen dugu, ikuste oso moguan disfrazeratako desberdinaga, ala itxasuna esango nuke baitza, eta gero zerbait destankatzearen gure zorgindantzia, hartza, dopadoria eta tximinua. Horretxek esako nik. Hori da, oso ondo, eskerrik asko. Somatzen ditut arromeriak edo zein herriko jasetan goizeko zazpiak arte luzatzen den komeria. Edo zer emango nuke trikipoteo baten truke. Espero izatea garaiz jada burua galtzen hasia naiz. Orain arte etxeraino lesakako belardian txusekontza montatu nun baino ez nintzen lotara joan erruduna izan zen bultete mañaneo Walking Dead gau pasa fina txirula eta txakolina mutrikuko Magdalena txakurra Alemaniatik datorala? Alemaniatik eta oinatitik dator. Koriatzako inauterixak Oktoberfest baino beti hobiak die? Ona, oso ona. Zizase, peluka izatik urten barri? Ontsi urten barri, bai, berandutu injat, txandia azken orduen neuken, eta bueno, baina guapa itxin daue, Azkenean desfileak inarrapazetxu peluka iza orduak? Bai, baina bueno, oin egun dana dauku desfiletako. Ondo, gaina peluka izatetan atara indozu makinia? Bai, ze gaur eurixa da, eta gero rulua soltetan bajatero, barriro ipini, eta hobeto katxarruak itolan. Horia, 8 sondoaz ez da holan mantentzeko egundan aguliak, ez? Bai. Bueno, Euskal Prix, ikustetu Euskal Prix heldu dara, eskoitzarako aratuztetara. Bai. Eskoitza txalata kontra beti bezala. Danetik, eskoitza txalata eta mondrau bezala da hori. Arrarote ez dagoen bidatu. Torri gara apurtxo eta jokuen behintzat irabazi eta konkistetan duen, behingoz. Ondo, explika jantzisa Danetik ikustotela hemen alkatia eta dana. Alkatia eta alkatezia elegantia dauko, Ikusi osue? Ez daga, Laia? Danel? Zendu ja irabazten, atxabalta edo eskoitza? Eskoitza. Eta zelan hartzen da, zelan bukatzen da, baizik. Zelan akaboko da, zein alde? Empate.
Empate eta anok herri bazkaia eta disfrutetan. Hori da. Harreman hona herri hartien azkenean hori baino bilazta, hori eta jaigirua, aratu zia dira. Bai. Gara zarretuko gauko. Hora txarra da, baina bueno. Hori da, pora txarra baina arata jaigiro politxa da, zean doi eguna. Ondo. Apurra busti. Apurra busti baina aurrera, Bai, musiki hasta gero dantza hain da berotuko gara. Gada bankertzia. Kanun itxio zure koko. Autizi, haidi, iesen dugena. Bagitzu abestile bat pelikulakoa. Eurineko itxen da, edo gaizto bihar, eurineko itxen da. Mutila zeina zoi eze gaur jantzitza. Zetak mitoaroa. Zeta mitoaren eta zean okurriru jatzu dolako ideia bat. Batzuk doiz kontzertura, eta musikia guztieta jaku, eta barduen mozorrotzi erabaki gauen. Oso ondo zera, baina hau ez da izango benetako dola, ez? Ez. Espero nagoen, eta zuzerena zoi ez? Peio, abezaria. Peio, aherra, bestuko esku zuzoze? Anima, hau esalditxo bat. Se deskontrola, zua eta lurra. Ona, oso ona. Bila intxartxueta eta bila Aranburu Zabala, zera da? Bueno, paella lehiaketa hostien, bila Aranburu Zabalak, Hori da. Garbitxu doz egitxu da, noin ba fiesta. Eta bila un txartxueta. Hori kusiko zio. Jaku, ez du aukeratu, hori guk hartu dugu trin, eta hor jota zua biligare, aurreratzera, baina ezin Garbitxu, saiatu gare benetan, ikusi zelan gelditzu die hemen zepiluek eta baina eurak irabazle. Dakidan garbiketa produktuana, baina horre ikusten da kostrapur bat erreta dauela, igual janafani jatzu apurtxo bat. Eta netik apurtxo bat. 5 minutu gehiago egon dagoen bizara baino. Apurtxo bat bai, hor arrazoia bai emuneik, Gaur egualdizakin eta edertu zuia ze jantzitza. Bai, egisa esan da jarri du gainera hause eta, bueno, emutota tokia disfrazi eta gainera ez gare bustitzen. Bestela begel moduen, oitxuta egongo zineten euritxara, bustitxara, hotzetara. Hombre, hori seguro, bai. Zera doi eguna? Ondo, hasi berrigaz, baina oso gustora. Naiz da eurixain ondo gabitz. Esan jotzen, egualdiza lagunez egun arren, giro politxe dau. Hombre, bai, joe. Gero herri bazkaira? Bai, ontxe goi ez ontsen. Gu momotxorrua gare. Ta zea momotxorrua? Momotxorrua badi altazuko pertsonaiak, bai jauterizetako pertsonaiak, bai. Esalike, altxasuko aratuztiak heldu dira eskoitzara? Hombre, bai ez, guk egerritxu hau. Eta martizenien berriro, Martizenien, errepika bingo zuen jantzixa? Jantzixa ez, baina dantzie bai. Dantzie bai? Bai. Ondo da plazakura. Ondo doia zeratuztiak? Bueno, purtsoa bustixak, baina bai, animo jarri biko da. Bai, ikusten da, herrixan jaigirua badagoela animauta dao jentia egualdi txarra inarren. Bai, gogua dau, eta bueno, eurixa ina, baina egun hau da, eta listo. Ikusten dugunez, detektibiak heldu dira eskoitzara, ze kasu daukotzu investigetako? Bueno, gabiz hemen mutilau investigetan, ze azkenien, deitoti ez ingarra, eta da bastante peligrosu bat arduen, deitxu gaitxu egona etorteko, eta hemen gabiz, saiatzen beha topetan. Gustu duzue gaur harrapauko zuela? Bueno, hori da intentzina, ez dakit. Harrapauko igual beste gozatu, baina... Mariatxixak heldu dira eskoitzara, nundi zatoze? Bueno, gu Pamplona gatoz, mariatxixak ez gare, guare cojón preto y los guajalotes, Eta zehose jautzen bakizue? Bueno, oin ondiokan ez, baina ikesten gaz, eta gabien amaikaterdiek, amaitxerdiek inguruen hor dauku ez tenaizu preparaute. Gero joku hor mexikana batzuk eta gure abesti batzuk. Ni pare bat faio ikasitzut, igual pare bat ensaio falta jatzu. Ez. Hori pentsau ez. Kalako abesti asko ensaio dituzue. Asko, dago repertorio beharra. Bueno. Mendialdetik bai bajatu gare gaur goizien, edu errapuru bat egun punta, baina aiago gari ona eta hemen txe. Bikingo zoi eze jantzitza, ez? Emuten dago, ez? Itxura.
Zeitzen dago treixau, gaurko egualditxakin eskoitzan edo Islandian edo mendipuntan. Ba, ez dakiz erreza, baina bueno, ondo abrigauta goiez narruekin, así que lasai, gaur ondo zer errautu. Hori, saminotu, zuek larruekin, animali larruekin eta elegante, ez tozo txipe pezauko, somau esotza. Gero txarrixeak hau dago eta soziadien bazkalduko eta elegante. Bi potxoki eskoitzako aratuztetan, baina geixo zineten, nun itxitxuzu bestiak. Barruen daz, ez, barruen. Gargamel, dau, bai. Garmabeltan akarri dozue. Bai. Oso guapo. Etxien daz, en la seta. Baina potxokixak eta Gargamel txarto dute ziren, ez? Bai. Bai, baina, bueno, azkenien lagunak indien. Eskoitzako aratuzteak dana batzen ditu, ez? Bai. Estoia. Ez da klabetan. Ez da klabetan. Buia klabauta dauko. Duen jazta inor maitxe mindu behar ezin bozu egin zeuen lanak upido modu. Larrei dauko maite minuta. Bueno, hemen ikustu eta iztari bat eta harrapo dago laseo gaurko egun. Gau, basaurdia harrapo du gaur. Herri Baskaira edo dan artien jateko edo... Hau, txoixuakin da Baskaireko. Elegantia, eta gero izan jarraitzuko zuatzaldien edo. Ba, dauen temporiekin igual txikeatu gare gaur, baina, bueno, goixirin jo. Eguraldixe ez da itzake izen Bergararrentzat, kalera urten die, mozorro oso originalekin, eta ikusiko zelan disfrutetan dauen aurtengo karnabaletako jaixe. Kuadrilla, zuek naizta eurixe izen animau zare urtetera, zeatik? Urtean mendia ez da disfruta onbida. Eta disfrutetako moduen jantzitxe etorri zare, ez? Zemo zorro dau? Rei Julien, Madagascar pelikulakoa. Ondo, zemat etorri zare kuadrillan? Zuek lauzase, besteren bageixo? Mezazpi, hogei pertsona edo. Eta nondaz bestiek, etxien etzin geratuko? Ez, separauta, no se. Ondo. Eta Bergararren bat etxien badago ondikan eta ez bada urten, zezan gute zuen, animauleike edo eguraldixe gaizkitxo? Bai, egualditxarra dolako pixka eta ambiente gutxa normalian baino, bueno, ala eta behin. Hori da, eta ze asmo daukotzu gaurko, zein gozue? Gero gabian romerixara eta hola. Gainetik begiratzeko ez duzue bizitzaren norabidea erabakiko inoiz. Zemo zabitzen eskak, ondo pasetan? Bai. Zein da zuen mozorrue? Pirata. Eta nire izitaun. Eta ze daukotzu hemen kartelien jarrita? Porque da galera noia Erasmusian, da ininozte kuadriakoak. Eta Portugalera jaten zaren nien, faltan botako itxezu Bergarako karnabalak? Asko, bai. Zeizeten da gaur eguneko honena? Fiestia. Gauien? Bai, klaro. Eta hori zetan zabitze hemen arkupeien aldana aprobetxetan edo? Bai, porque hori asko dago eta haize asko eta bestela guztitxenga. Horak jartzen du bakoitza bere tokian, baina bitartean aurrez aurkituko nauzu. Zer moduz kuadrilla, zer moduz zabitze? Bueno, aldan egian, euri honekin, nahiko ondo hemen Arkupien. Arkupien eta mozorrotute, dertu mozorrotute. Kontau, zein da zuen mozorrue? Bueno, gure mozorrua da tela bakerua. Osa, ez da baker da, tela bakerua. Orduan, helburu da jutea alik eta gauza gehien izatea tela bakerua. Eguraldi honekin, bikai. Oso tela agradezidua da humedadia eta eurixan dako. Oso ondo. Erosin jozu edo etxien daukotzenak inetorrezare? Dana, da benetako outfita. Txapela eskuko dendak, da la mona na ropa, ez dakize. Txapela ez dut lortu tela bakerua, no? Baina, bueno. Bat, bi, hiru kapa tela bakero. Nahiko ondo. Ondo? Kontau, zuen artetik, zein da juergiztiena? Zein jabotako hau juerga ondixena gauz? Alenek ikusten. Alenek, bai. Nik ez. Ez? Ez. Promesas betea estiko aireak eramango inoiz estiko aireak
mozorratuta ikuste zaituztet, ze Barbie da? Barbie bergararra edo... Barbie eskiadora. Barbie eskiadora. Eta gaurritzen dagoen eguraldixaz ondo, ez da? Bai, bueno. Bota, baina bai. Zeinen ideia izan da mozorro hau? Leria. Eta ikusi oso besteren bat Barbietaz mozorratute edo zueina bakarra? Gureena bakarrik. Eta beste kuadrilla matolan gustau jatzuena, mozorro politx bat? Horaitik edo ikusi hain politxa. Eto ikusi isa ez da. Eta txarra baten bat oso gaizki o? Batzu bai, Kibak? Ui! Aurreko urtietan zetaz mozorrotu zare? Cleopatra. Cleopatra eta... Eta de China, eta de India, eta de todo un poco. Esango zaukia udala zuin mozorroiko nena? Bai, hori bai. Hori politxena. Zuekin jo zuen? Bai. Hortan bai? Joan. Aste honetan egon gaur. Ui, azken momentuen, azken momentuen. Bai, porque azterka eta aztia eukido borduan. Bai, zaila izan da, baina indo. Ondo, oso ondo. Politxo geratu jatzu, guztetan jat. Asko. Zetaz mozorrotu zara? La Casa de Papel. Ai, zu bakarrik edo lagunekin? Lagunekin, Aitor eta Oierrekin. Nunda, zemendik David? Bai, baina Aitorrek ez da nahi agertzia. Eta zehaz modokotzu gaur egunien zier? Mozorro gehiago ikusi edo... Ba, Roger Aitorrekin eta Oierrekin baskaltzira eta gero ez dakizan behar duten. Ziur ondo pasoko zula? Bai. Bergaran beti ondo, ez da? Bai. Make Bergara great again. Yes, okei. Gu Bergara aurrera, tandia. Zeintzuk die zure asmoek Bergara hobetzeko? Hobetzeko, danon artean, Bergara handi batin, dano batuta. Eta osasuna eta pertsona handizekin. Etxe handizekin da, dan handiza. Eta karnabaletako jai honek be, handizek ez da? Handiza, eurisa kentzen duten, hain du dut eurisa kentzean, eta geratzen da. Eta ez bade eurisa geratzen zein gozu? Tapango. Oso, Bergaran segurtasun ona dauki ikusten dauenagatik. Hemendik Maduro be baeuen, agian gero Madurokin egon geike, ez badauko segurtasun handirik onduen. Maduro dau. Ez da gure. Aramaixora etorri gara, aratuzten ospakizunera. Eguraldi txarragatik, ikuskizuna, frontoian inbierri izan daue. Aratabe, Aramaixorrak umoretsu eta jaigiruan dabitz. Oazen ikustea, zezaten dabeen gaurko protagonistek. Eta soinu dargien estanda lertzear den bitartean zabaldu betazalak Leiotik zo egitean baztertu kezkata dramak Distortzioaren xarma baita behar Zezari, Aramaixoko gondoleruak edo Veneziako gondoleruak? Ez gu autentikoek, Aramaixokuek. Autentikoak, Aramaixokoak die? Bai, Veneziakuek ez dauke zer ikusi gu bertakuek eta autoktonuek. Duen, esan leke Veneziala kopia bat Aramaixona. Bai, gondoleruek hemen hasi zien eta guek kopixo inozko, hasi gu hurien. Hemen zebiltzare errekatik eta albinatik biltzare gondoletan? Gu errekatik eta gero hor presati bai hor dugu apurate jolasteko eta gaina gaurko muriko egun baten, pues, zerro beto gondolia ez etortie baino. Zebiltzen die jetiak eta Venezia modua, azkenean fama gisa horun dau Veneziak. Hau bakarrik herrikuen dako da, ez gure turistaik eta zebez, hasi geu bertakuek, Aramaixokuek. Gaurko eurisekin gondolakin erreka gehiago egiko zuen? Gentime bai dabil eskatzen, hasi txandakin biko. Gaurko eurisekin goitxiberak errekakin. Bai, lan gutxin bihau. Freddie Mercury eta Montserrat Caballé galderatze batzuk erantzuteko bai? Bai, baina, bueno, kendu bitu tarriña. Bai, arrazo. Ikusi dugu, kriston ikuskizuna indozuela, zelan hartu zaitzua Aramaixok. Ondo, posigaz.
ikusi dugu. Bai, uste dut jaixetarako igual kontratauen guzkuela be bai. Eta berriz etorriko gare. Hori, ja, frontoian basaben gentia eta harrera berua, zuek gustora kantado zuen. Sentiru gare, goxo, sentiru gare, oso pozik, oso pozik. Igual, esan leke, zuek dago zuela ibilbide luzia, baina esan leke zuen ibilbideko kontzertu politzenetarikoa gaur ara maizu. Nik uste do baiet, xumia eta politza. Politza, bihotzez kantautatua, bai. Entonces, kontzertura edo bai etorri ara maizora parrandan apur bat eta egun pasa eta ondo pasa. Baita barrandan, esan duzue, txokolatia jateen, badakizu, Ara maizoko txokolatia hona. Bai, ondo jatekoanaz. Ondo pasetan zabiltzea ara maizor. Oso. Oso ondo. Errepikatuko be bai, nik uste dut. Orduen itxartzeotzet eta datorren urtean ikusiko gare. Bai, seguro, aginak arregla usaila. Botoia sakatu eta soinu dargien estanda lertzear den bitartean zabaldu betazalak Leiotik zo egitean baztertu kezka eta dramak Distortzioaren xarma baita behar duzuna Konformatu Screen is putting all these eyes on you Jakin mina galdu Control is over all you think I do Konformatu Screen is putting all these eyes on you Jakin mina galdu Control is over all you think I do Zuterakoan lurrikararen indarraz Lasterka edatzen dira sinismen aurreginak Mezuen bombardaketan somatu gezurren balak Une hontan guda zelaia duzu gotorlekua Konformatu Screen is putting all these eyes on you Jakin mina galdu Control is over all you think I do Konformatu Screen is putting all these eyes on you Jakin mina galdu Control is over all you think I do Albinador, gaur ez dakik irue dauen bainetako edo bainu jantzian ibiltzeko. Pelotetan aukera ederra, albinador. Baina gaur ez dakit egualdi xaukiko zuen ona edo pelotetan kolore asko hartuko zuen gaur dauen giruakin. Kolore, arrantzale bat. Arrantzaliak. Marinador, erdea esatean moduan un no parar, Un no parar. Ni naz, zona cruising, bakitu zean. Hori, punteta gana marikokan, a ber zer dauen, nola begiratxo batzuk eta gero trakatunga. Erosiko langileak Aramaizoko aratuztietan, zelan da hori, nitxarto informata bez badau, Aramaizon ez da eroskirik. Bai, gaur zuzenian, gaur zabaldu da urte guztirako lain. Aratuztetan zabaldu eta urte osorako izango da? Bai, ikusten gabiz komertzioanak izten da bizela, da orduan pentsa dugu irekitzia. Eta zabalduaz bat eroski, zuek lana atropa hoia? Bai, ja oferta pipineoz, 2x1, da daneti dugu. Zer izan da jarri zuen oferta honena? Zerbezia. Zerbezia? Bai. Gaurko egunerako honena igual? Bai. Hori ez da kilometro zero eroski zaitzen da askotan, Hau gorko baserrian etxen dabe, lo único, que kanporako etxen dabe Estrella Galicia. Vale, da Aramaizoko markia eta esportetakoan jartzen dabe dala Estrella Galicia. Hori da. Ondo, pues primicia horinak izen. Ez, urrengo etorri, urrengo ikasteko ben. Egualdi txarra, baina girua ederra zabiltzea aukitzen. Egualdi txarrik ez, txarra nunda. Ez dakit, eroski barruen ez behintzen. Gu hemen barruan beti aterpian. Sinismen aurreginak Mezuen bombardaketan somatu gezurren balak Une hontan guda zelaia duzu Bonnie and Clyde, estatu batuetatik, eta da urte izenteko lapurra die, eta gudana lapurtu dut, eta gure aukera izen da. Hartu bat zinuten parte, mentik guztitxut bilete batzuk eta, igual... Bai, epaile lanak eta zaiak eukidau eta guk lapurtu dudana. Ez dakizetarako ekarri zuen hainbeste bilete, baten bat zaurnatzeko plana edo... Ez, gero tabretan eta gaztetako. Ez dakit nik, goienako heldugako diru apur bat, ez dakizetako izan dan. Gero itzeiko, hori gero aparte. Bale, itzeiko. Ni, emakumeak eraikuntzan edo lan apur bat itxen dugle eta bagupe, eta jaulan. Zugu orlon doble, eraikuntza eta epaimaia. Bai, ondo. Eta herritarra bai, parrandarako. Eraikuntzan gaur asko ez, Gaur okertu igual torren bat, Gaur... Zapatua da, zapatutan be deskantzartu bida. Lan hori da, lan egin dut eta etorri gari ona ospatzen, gure hori.
Marro, indala gutxi egon zare goienan galdegazte, zera berriro behemetik. Hoxe, realiza zeukon, da indogu viaje pare bat, gora eta bera. Kurba baten bazterra jodo, baina, bueno, honi gare, ondo gare, da dana ondo. Gaur, ez dakite, gualditza zauen goitxe, ibiltzeko goitxe bera realizetan. Horretxe, haitxi, pizkatola, errepidia zeuan pizkate guztitxa, da baina eskerra berai, ez? Bueno, bai, gaur kurbadanak zuzen hartu ditugu. Errubera honak jarri ditugu, Eskerrak horri. Terrible. Daukogu, Juanjo, Itxurritxekue. Daukogu, Goienako kazetarixa. Txopo. Daukogu Txopo, baserritarra. Iker Elezpuru. Medikua. Daukogu herritar... Bueno, herritar asko daukogu, hemendik, bai. Etorri da Trump, nahi zebala aramaizu hartu, baina ez dutze laga. Gaur, menditxik eitxitzarie, aramaixako aratu ustetan ardixekin ta dana, ez? Bai, claro. Eta zelan ba hori? Jendia irakusteko zelako ardixe daukogun. Uste daneti daukotzuela, gaitxuixak bai baltzak. Bai, claro, estelan, pues, zagitxi. Zozue galduko ardirik, ez danak aukiko dituzue ondo vigilauta. Bueno, pigaldu jako, ez dagin undazen. Eta oinatin be, jaigiruen murgildu gara, bertako inauterixetan, bertako jentiaz, bertako jantzisekin, eta ikusten duzuen moduen, jaigiro aparta dau. Adarraren deia tala mien kantuak debekatuta Nafarroan haren izenean. Zuek bilurra purtso bat demutezte zue, zein da zuen eginkizuna inauteri honetan? Gure eginkizuna konde eta kondezia babestu eta purtso bat batez behorik, gero zirigak ezken neskamutikoari bai, egurpitin bat emun eta hola xe. Neskamutiko bakarri? Bueno, neskamutiko, nagusi, dantzari eta parien da nahi. Eta ze moduz ikusten duzu orokorrien plazie, beteta da, naiz da eurixein? Bai, beteta da, egiz izan da, aurten dantzari izan kopurua erdila bajau da, eta artian be, igual izan lagun ez dauen arren, ambiente politika, arratzaldean ateri eta jaidiruan guztua. Oso ondo, eskerrik asko. Bai, zuei. Dotore etorri zare? Bai, urteko, go, daramago, zemat urte, Sei bat, zazpi. Sei bat urte? Eta gainera gaur San Valentin egune be bada? Hombre, bospatzeko egun aukerena. Eta oinatin primeran ospatzen da, ezta? Bai, urtero. Oso festan antolaketan du, bai. Zeatik dira oinatiko festako zonak? Atzenian jente pila batzen da be bai, ambiente oso polita sortzen da kalian, eta, ikusi alda hemen plazan be bai. Gero dakolako inauteri, bertako inauteria, bakizu, musika bertako ala, jantxixak eta pausuak, eta poliki urtetik urtera zerbait aldaketan fatzen eta hobetzen. Oso ondo, beraz, datorren urterako altu jarriko listoie. Bueno, altu mentate igual di hobia berrikin dugun. Hori da, datorren urtean espero beguraldi hobiaz. Urtean bintan jarri da karrozia, jarri da terpetxo bat, eta zerbait, eta datorren urtean harri bidez, naiz eta hola urea sartu inda, eurixa sartu inda, igual plastiko txon bat jarri, ero zerbait, ez dakizu, betik ikasten da zerbait, hobetiago. Hori da, oso ondo, mila esker bikote. Zueri. Intzak bustidu basoa Etxe jaunak iesi largi
Adarraren deia eta lamien kantuak debekatuta Nafarroan haren izenean Baseliza bat Zelan bizi izan dituzu aurtengo inauterixek? Ba, urtengo lehenengoak izan dira eta egiz esan oso ondo. Oso esperientzia politia izan da. Eta zelako jantzi politxe goitxi beraino. Kontau, zein izen da jantzi honein, zein da esan nahiaz, zelan heldu diozu gana? Ba, kondesa tragia, bueno, elegantzia guzti zinako tragia da, oin, ba, 14 urteia izan diala, urren urtean 15 dia, eta egiz esan oso traje elegantia, aurten placer bat izan dela traje hau jastia, eta oso gustora egiz esan, oso pozik. Eta datorren urtera begira, jarraitzuko zu? Printzipioz intentzin horrekin da, bai, aber, beste dana egon bidepen berdina egin dauten, eta bai, asmo horrekin. Zeatik dira oinatiko inauterixek berezixek zuretako? Ni niretako urte askuan mozorrotu, asko guztailesa gainera mozorroketia eta urten plazerra gokitia eta hori zuri eskaketia kondesa izateko niretako izan da oso esperientzia polita. Oso giro ona eukiten dugu, herrixan ziar, bai dantza honekin eta gero bestela baita eta parte izatea oso niretako oso berezisa da. Kanpaiako zen entzuten dira lamezketan Aztuko badira kantua Erraso ekontakizuna Arekantoran eroriko bada Nafarroetan izango Zu dantzan ikusi zaut, ze moduz, ze molda gara? Ondo, eurixakin baina ondo, gustora. Aurretik asko ensaiaute? Bai, aste arte eta zapatutan egon da egunero, así que gustora, bai. Eta ze dantza izan die, ze ikusi dut batzu dantzatu dituzula oso taldien, beste batzu binaka lerruen, ze dantza die? Bai, egin dia diferentea, hartzaren polka diez iken da binaka, zirkula ondixan, eta beste batzu kilika, barrixena dela, iken da taldean. Zuri zein guzti da jatzu geixen? Nire ordu txikitan. Hola, borobilan egin da, taldeka, eta kompletuena pentsaitxan niri, pertsonalki. Eta gutxien edo zailena edo dana? Ene jakin gozaten, gutxien igual kilika guztaitxan, baina guztaitxa baita, así que... Oso ondo, eta orokorrien ze espero dugu inauteri honetarako? Ez da hitz, igual dixak lagunketan baprot, egin juer gara, eta bestela bixartan zaixak urtengo diagantzon, eta ez da hitz, bai. Intzak busti du basoa Etxe jaunak iesi argitan Adarraren deia talan Zu antolakontzan ibilizara, konta eguzu apurtxo bat, zein da holan puntu garrantzitsu bat inauteri hon batzuk antolatzeko? Bueno, nik uste dut alde batetik ikuspegi zabala eukitia, antolakuntzaren barruan desfase puntu handi bat egon aldala eta hori ondo gestionatu ahal izatea, eta jakitea hoxe ondo pasatxeko egun badala, libertade egun badala, eta hoxe, askatasun puntu handi batekin. Aurtengo desfase puntu hori eguraldixe izan leike? Bai, eguraldixe izan da, desfase handixena proboko dauena gaurko egunean. Nik uste dut danok urten dugula gaurko egunean sensazio batekin gaurko inauterixak aurrera atara badugu, hemendik aurrera urtero atara aldugula inauteri batzuk aurrera. Bai. Noski baiet. Eta ze ekintza berezi egon die edo egongo die? Bueno, guretako azkenian saiaketan gara herri inauteri bat izaten eta zentzu horretan herrixandako inauteri bat sortzen. Orduan, gu gure aldetik behintzat, inauteri lantaldetik sortzen duguna da osteguneko inauteri txikina eta gaurko zapatuko egun osoko egitaragua eta goitzetik ilunkaran arte. Bai. Izen leike oinatik eukitxe bailarako egitara horik onena? Bueno, onena ez, nik uste dut gaur egun Baiaran nik dakitenatik behintzat herri asko dabiltze mugimenduan eta hori aberasgarria da uste dut Baiaran dako eta ni naiz lehenengoa gogua dakotena Baiarako beste herri batzutara fan, bertako inauterixak egiten dabiltzenak eta ikusi, ikasi eta bertatik egarri hori hartu eta uste dut azkenean harro egon behar dugula herri bakoitza bere herrixan egiten dagoen horrekin eta horrekin uste dut herri bakoitzari aurrea eta jarri deixela herrigintza horretan.
gaurkoan Hulk Aretxabaleta konkistatzera etorri da, bertako festagirua, mozorruak, desfilia, jaigirua, dana neuria izango da, bai? Hori ez pasaut nik lehena barrapetan. Ikusten dozuen moduen, Atxabaltan irudimenak ez dauko mugaik, etorri gurekin eta karnabaletako festagiruen murgilduko gara. Prest? Bai? 3, 2, 1, bagoaz! Zabaldu dut begixiak izin resakan, 10 minutu loinda ez da gau pasan, atzoko arrakazta gaur arrastaka, el bollicao mojado en cerveza a mí no me pasa, y esto no me lo jode mi vecino el municipal, alaitu txiki danok dakigu dala karnaval, disfraza gainien bai, locura buruen me bai, no me kaizenaren a mi me da igual. Hementxe ikusten dituzue, panpin pila batekin topo indauela desfile honetan, zer modu? Ondo. Nor zarazu? Naz Barbie 80era. Eta hemen Barbie pila bat ekarri dituzue gaurkoan, ez da? Kontatu iguzu zenbat Barbie ezberdin etorri diren gaurkoan Aretxabaletara. Asko, diferente asko. Denetarikoak, eta nik aukiko nauke Barbie moduan Hulk izan da desfile honetan parte hartzeko zuekin aukera. Bueno, que guare Barbie ez gareken. Claro. Eta gaurkoan ken topauko duzu hemen bateaki. Eta hemen Atxabaltan piratak beharri dira, Hulk etorri Atxabaltako pistatzera, ea piratak behar jogertin edo piz, ea osmokin zatozen. Ondo pasetako eta... Beraz, pirata honak zare zuek. Bai. Zein doi hemen barruen, kapitaina da bera? Ez, goiez aldatzen ze hau gau apurtuta eta jauzitzen da. Udala karnaval, disfraza gainien bai, locura buruen me bai, no me kaizenaren a mi me da igual. Festagirua bete-betean Aretxabaletan ez dakit baina zeitzu zaien zuen, hortu zaien. Jep, zer da, jep. Makinatu alperri zaien, familia, nazeko uzko girua. Jep. Hemen giro edena dau, urkulu bitxezor, baina ez da hau. Bai, gindoi ezen Andaluziara, egualdi txarra tal, eta Atxabaltan kriston karnabala da zela esan duzkue. Eta hemen juntau gane Urkulu Beach Resort, todo incluido pulseratxuak, eta bueno, temazain bio gaur, Andaluzia baino, bueno, asko zobeto Atxabaltan. Eta justo, injotzazu entrevista Turkiarrari, taldeko Turkiarrariko presin daulani, eta gurekin etorri da, nada. Gora Atxabaltako karnabala. Gora Atxabaltako karnabala, ezkerrik asko. Mundiala dieta. Claro, baiet. Topa, Y no soy yo el personaje, tengo disfraz, yo no llevo traje, y tampoco será mi culpa que tú mañana trabajes. Bueno, hementxe erroztiguakin be, bati betian, topo inau, zer moduz, gaurkoan Andaluziako epeltasunetik hotzera etorri zaien. Han igualde txarrago dago eta han lokotzartetik urten gara eta honek ondo karri nahu hona eta nizantzet igualdexek errespetako zela, honak gartiakoan. Gaur aterri orduan inbidau hemen, Atxabaltara helduta, ze giro topo duzu hemen? Bai, esan dut eran, baino zikutxo bai, eta jenteartetik giro berua, eta horrek aber berotzen gaitxu dano. Bueno, gaurkoan hemen zeu distiratxu bazabitza Atxabaltarren aurrian, eta zeurekin zeintzuk etorri die? Ba, hemen etorri die danak intzabidea etorri gara. Inuntza bidea nomen atzindako karru eta dana, han etorri die barriakoak. Honek, zelabaixo eta kuek artistatzu die, eta antolatu da intzabidea eta hortan gabitz. Ez dakit Aretxabaletarrek promesarik egin duzuen gaurko edo ez? Bai, eskatu zabien, neuk esan otzin, urtete manitzen egualde honengo gola. Eta ez mondrau ez eskoitza hemen euski xaoin be. Aurrengoan be, gehu zeuri engotzu hau eskarixa, baina ni gaurkoan zu dotore jatia gurot, eta behintzet Aretxabaletan dotore holaxe. Eskerrik asko eta promesa danak hemendik aurrera zeuri. Hori da eta, bega ba, gezi idexela, bega. Urkulun Guggenheim jarri behar duzuela izena esateare kosta. Bai, azkenean, hori, egingo dugu Guggenheim bat Urkulu aldean, eta izango da mundu guztiarentzako, etorriko dira Donostiarrak, zu ere alde goteko, eta... Gaurkoan orduan zer zabiltzate, herritarrak erosi nahian 500 eurotako biletekin. Bueno,
azkenean hori da negozioa egiteko daukagun modua, nire lagunak SL gure enpresan. Ezakit, Guggenheim hori nolakoa izango ote den eta Aretxabaletarrek ondo hartuko ote da horien horrelako eraikin bat Urkulu. Bai, Aretxabaletakoak ondo hartuko dute batez ere, etorri garelako pizka bat laguntzera. Izango da, donostiarrak etorriko dira, kultur eta guztiak, abrigo luzearekin, egingo dugu tour gastrokultural pila bat, Mondragon, Korporazio Hotela ere egingo dugu Urkulun, mikroforoa joako zai. Lasai. Eta gaurkoan hemen, alboetan daukasunak, azkar hartzen dute biletea. Bai, oso azkar hartzen dute, A ber, nola hartzen dute? Urkuluren Guggenheim egote honen kontra ero alde. Alde, claro, alde. Aldeko pila bat lortuko dituzue gaurkoan horrela, Bai, nik ematen dizkie biletitoak eta jartzen dira Guggenheimen alde. Noizko Guggenheima eginda? Bueno, Guggenheima egingo dugu, datorren urterako egungo eginda, eta jubilatuak identiko dute, hilabete mordo bat, disfrutatzeko Guggenheimen obretaz. Ondo. Basotxokoak eta gustora hartuko dute ordu. Bai, basotxon ere jarriko dugu piztina bat. Eta eskerrak ematea iba izan gitu kultura zinegotxeari, ze beragabe ezingo zeben izan hau posible. Arek ere makinatxo bat olako jasoko zituen, ondo pasa gaurkoan festa giroan eta ia helburu hori betetzen duzuen. Eskerrik asko, nik uste du baietz, Yo no llevo traje y tampoco será mi culpa que tú mañana trabajes. Bueno, albañilería Abascal, zer da hau? Azkeneko zezena bota biena Ribamoradan, hori ikarri dut da, hemen enkarga duzku Atxabaltako asaltzan garteko. Anuri pinimea duzu ez izan hau? Zait, koruetan eta asaltza hartide. Homena, galantak inbiako dituzu hemen. Bueno, horretik izan gara hemen bordue. Nani badauko galdeatxo bat, ez dakit Herritxarrak ondo hartu zauien, horrelako monumento bat Atxabaltan, hemen debagoienia ondo ikusi ete dauien. Bueno, ikusi bide, polemiki ondo da baina, bueno. Dienak entzun bierda, punto. Eta zenbat egunetako lan aukiko zuei? Bueno, gaur seguramente hemen itxi eta bixarro bete garriko. Bai, gaur ez da eguna proposa eta obrak azteko. Gaurrez. Bueno, geu bez ezenak harrapa horretik bagoiaz, Vale, te bili. Una para salir y es que ahora no me acuerdo de nada. Y nos comió el personaje. Tengo disfraz, yo no llevo traje. Y tampoco será mi culpa que tú mañana trabajes. Jetxe gurekin trago bat hartzen, hemen ambientea daue.